Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, betiko bizitzara egin dezagun otoiuz. Jaiko jauna, zuk ala nahirik San Juan bataiatzailea izan zen zure semearen aurrelari. Bai jaiotzan, bai eriotzan. Iguzu, hark egiaren eta zuzentasunaren alde bere bizia eman zuen bezala, guk ere evangelioaren alde gogor lan egin dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan, jaunaren hitza etorri zitzaidan, eta honela esan zidan. Lotu itzazu gerriak, zoaz eta esaiezu nik agintzen dizudana. Ez izan haien beldurrik, bestela nik sartuko dizut haien beldurra. Begira, nik gaztelu jartzen zaitut gaur, burdinezko zutabe eta tupikizko esi. Herrialde guzti honen aurrean. Judako erregeen eta lehen agintarien aurrean, apaizen eta herritaren aurrean, burruka egingo dizute, baina ez zaituzte menperatuko. Ni zurekin bainago salba zaitzadan, jaunak esana. Kanta Herodias, bere anaia Filiporen emaztea beretzat hartua baizuen emazte, eta Joanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea eukitzerik. Herodias erreminduta zebilen Joanen kontra, eta hil gerazi nahi zuen, baina ezin Herodesek beldurra zion eta Joani. Bai zekien gizon zintzoa eta santua zela eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea egun egokia. Herodesek bere urtebetetze eguna zuela eta afari bat eman zien bere handizkiei, gudalburuei eta Galileako jautxoei.
sartu zen Herodiasen alaba, eta haren dantzatzea atsegin izan zitzaion Herodesi eta maikideei. Hontan erregeak honela esan zion neskatxari, eska ezaidazu nahi duzuna, eta emango dizut. Eta zin egin zion, eskatzen didazun guztia emango dizut, nire erreinuaren erdia bada ere. Harek atera eta honela esan zion bere amari, zer eskatuko diot, eta amak erantzun, Joan bataiatzailearen burua. Joan zen neskatxa berehala erregerengana, laisterka eta esan zion, hau nahi dut, emaidazu oraintxe bertan Joan bataiatzailearen burua aspil batean. Goibeldu egin zen erregea, baina zinarengatik eta maikideengatik ez zion nahigaberik eman nahi izan. Eta berehala zaintzaile bat bidali eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa moztu zion presondegian, eta gero burua aspilean ekarri, eta neskatxari eman zion, eta neskatxak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri zirenaren gorputzaren bila, eta hilobi batean egortzi zuten. Jaunak esanak. Eskerrak zure jauna. Gauza ederra da, oain San Juan gure zaindaria, Iribasko zaindaria ospatzeko gaurkoan hemen ekartzea du. Meza santu ospatuz ondarearen inguruan eta goiko laguntza hori eskatuz. Jangoikoaren laguntza San Juanen bitartez. San Juan oso santu berezia dugu, pentsatu behar dugu, Jesusek berberak esan zuela berarengatik ez dela beste gizasen berik jaio, bere baino handiagorik. Hori esan zuen Jesusek. Jesusen lehengusua zen, badakigu hori, evangeliotan eta agertzen zaigulako. Jesus ezagutu zuen, berarekin tratu eduki zuen. Jordan ibaian berak bataiatu zuen. Horregatik oso Jesusen hartuko dugu Joan bataiatzailea. Eta Elizak liturgian modu berezian adierazten du hori, urtero 2 aldiz ospatuz. Santu ia guztien kasutan, beti haien heriotza ospatzen dugu. Zeruan sartuz direla edo ospatuz bezala beti, esatalako santu bat zen egunetan jartzen da, batez ere bere heriotzaren egura delako. Batzutan ezin da, badagoelako beste santu importanteren bat, edo gara liturgikoa dela eta, baina normalen beti aukeratzen da bere heriotza ura santuaren eguna bezala ospatzeko. Eta kasu gehienetan hala da. San Juanen kasuan, bai heriotza, baita jaiotza ospatzen ditugu. San Juanen jaiotza ekainaren 24 ospatzen baita, eta gaurkoan San Juanen heriotza eta martiritza, martiri hil bai zuten. 2 aldiz ospatzen du Elizak, eta horrekin ere adierazten du, ze nolako garrantzia duen Joan bataiatzaileak. Gaurkoan, esan diran bezala, gure herriko zaindari bezala, Iribasko zaindari bezala ospatzen dugu bere martiritza. Kontutan izan da, alde batetik Joanen ezaugarri bat izan duzela bere autentizidadea. Egiazko pertsona izan duzen, zintzoa, ez zuen mundu hontako ezer bilatu. Ez zuen aberastasunik nahi, ez zuen famarik nahi, ez zuen botererik nahi, ez, bera saiatu zen, zintzoa izaten, zintzo jokatzen. Benetako profeta izan duzen. Profetek eukitzen zituzten, itur zaharreko profetek, Isaias, edo Jeremias, edo Oseas, edo Amosek, eukitzen zituzten 2 ezaugarri. Alde batetik, profetek iragartzen zuten etorkizunean gertatu behar zen zerbait. Batez ere, Mesia salbatzailea etorriko zela baino, baita ere bestelako gauzak, batzutan onak, bestetan txarrak. Esate baterako Jeremiasi, tokatu zitzailean esatea, hola segitzen badezue, jainkoak herri hau kanpotik etorri dut dira, eta gero preso hartuko dute, eta hala gertatu zen gero Babiloniako destierroan. Baina, edozein kasutan, profetek etorkizunean gertatu behar ziren gauzek nola bete iragartzen zituzten. Eta bestetik, bere garaiko injustiziak salatzen zituzten. Oso bereziki, haundizkien aurrean. Pentsatu behar dugu, halako
gizarte primitiboetan, pertsona batek botere handia duenean, oso zaila dela hari aurre egitea. Norbaitek zer esan eta lepoa moztu. Beste batek ez dakiz zer eta kanpora bidaldu, edo jipoitu, edo torturatu godun, halako egoera edo gizarte primitiboetan oso zaila da eta ez dago beste baliabiderik nolabait handizkiei aurre egiteko. Bakarra beste handizkien babesa bilatuz, baina pertsona txikienak, haurenak, behartsuenak, kanpotarrak ez dute inongo babesik olako gizarteetan. Eta profetek horiek babesten zituzten batez ere. Handizkien aurrean gaizki tratatu dituzue atzaketarrak. Edo injustuak izan duzerate behartsuekin edo gaixoekin eta defendatu egiten zituzten handizkien aurrean inongo ikararik agertu gabe. Horregatik, profeta asko gaizki bukatzen zuten, lepoa moztutzen ziren, edo jipoitu edo torturatu, baino haien ezaugarri bat zen. Profetismoaren oso ezaugarri importantea zen ura. Handizkien aurrean injustiziak salatzea, txikienak, ahulenak defendatzeko. Eta Joan Bataiatzaileak ere hoxe eduki zuen. Eta ohartzen gara Herodesek haitzen zula atseginez, ohartzen zelako berak zioena egia zela. Baina aldi berean ez zitzaion gustatzen batez ere bere gain esaten zuenagatik. Baina Herodesek babesten zuen preso hartu zuen, gehiegi hitz egin ez zezan, baina aldi berean errespetatzen zuen bere bizia. Eta Herodiasek ordea akatu nahi zuen Joan Bataiatzailea. Eta evangelioan entzun dugun bezala, bere urtebetetzea, halako festatxo bat antolatu zuen, 2000 urte pastu dira, antzekoak egiten ditugu gizakiok, dela 2000 urtebetetzea ospatzeko beste modu bat ere, eta guk tarta bat edo merendola bat, beak sekuleko festa izugarria ospatu zuen Herodesek, bere urtebetetzea ospatzeko. Eta seguru asko, dezente edan da, animatua, atea zen dantza egitera Herodiasen alaba, berarekin bere bikotearen alaba, Salome izenekoa, eta txunditu eta geretuzten eta momentu hortan animatuta eskar zaidazu naizun guztia, nire erreinuaren ardia bada ere emango dizut. Hola, momentu hortan pixka animatu zen, eta bere amari galdetuta esan zion, eskatzen duzu Joan Bataiatzailearen burua aspil batean ekar bezala. Eskatzen zion, nahizuna gara hartan kotxerik eta zerik ez egon, baina zaldi bat edo zer duze eskatzen zion, dirua, nahizuna. Soineko bat, baina gauza egiten duen gorrotoak nahi gozuen Joan Bataiatzailearen burua, beste edo zer gauze baino, eta hoxe eskatu zion. Eta orduan Herodesek, esaten dugu evangelistak, pena hartu zula, goimendu zela, baino hitza eman da zeuken eta ezin zuen denen aurrean hitz horri ezin zuen faltatu. Orduan, hala egin zuen. Joan Bataiatzailearen burua eaman ziren danei lepoa moztu eta denen aurrean eakutsi zuen Joan Bataiatzailearen burua. Eta esaten dugu liturgiak, eta ja honekin bukatuko dut, Joan Bataiatzaileak aurrean hartzen diola Jesusi, bai bere jaiotzan, 6 hilabete lehenago jaio zen, Ama Virginari Gabriel inguruak esaten diolarik salbatzaileren ama izango zera eta zure aide Isabel ere 6 hilabete aurrun dago. 6 hilabete lehenago, orduan bere aurrelari bezala izan duzen, bere jaiotza, eta baita bere heriotza ere. Jesusek gero bere bizia emango zuen, eta urtebete, 2 urte lehenxeago izango zen seguru asko. Eskatzen diogu bere laguntza Joan Bataiatzaileari, hiri basko herriaren alde egin dezala, zaindu dezala gaitz guztietatik, eta erakus dezaigula egia eta justizia beti maitatzen. Eta egingo ditugu garen gure eskariak. Eskatuko dugu, egun honetan, takearen alde, munduko gerrak, borrotoak buka daitezen, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna,
elkartasunean, maitasunean, eta baita ere, Jesu Kristoren fedean, eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintzaren bidez jauna, emaiguzu zure bide zuzenetatik ibiltzea. Bide horiek erakutsi baitzituen Joan bataiatzaile doatsuak, basamortuan oihu eginez. Baita aitortu ere bere odola isuriz Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guzti du beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta amen semeetan handiena den Joan bataiatzailea ospatzean zure miragarriak goresten ditugu. Jaio aurretik, amaren sabelean pozez jauzi egin zuen. Gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Jaiotzan berriz, poz handia ekarri zion munduari. Profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen, jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen bataioaren egilea, eta urari salamen indarra emango ziona, eta bere odola isuriz, aitormenik ederrena egin zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, santu egizkizua da ogitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez
zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztiok hontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afaloa berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak egonez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok hontatik. Hau nire odolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori berri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Francisco gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki, Iribesko hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jaungoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure sendiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruan zerana, santua izan zure izena, etorre zure errikoa, egipere zure aita zeruan bezala gorrean ere, emain duzu gaur egunetako egia, barkatu gure zorak, guk ere gure zorunea barkatzen diegun ezkero, eta ez gudetatea eman, atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure senada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizare sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin zue pakea. Jaungoikoaren bidotxa, zuzen dozen jauna. Hona hemen Jaungoikoaren bidotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jaunak
Egin dezagun otoi. Jainko jauna, Joan Bataiatzaile santuaren eguna ospatzean, zuri eskatzen dizugu. Guk hartutako sakramentu honek adierazten dituen miragarriak gores ditzagula. Baita gugan gozatu ere, berorren fruituak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik